Eskerrik asko ekitaldi honetara urreratu sarien lagun guztiz hori eta plazia bete dozuen hori. Dakizuen modura gure herriak erronka handia dauko. Krisi soziosanitariz honen ondoren jaiki egin behar gara. Eta herri honek norabidez aldatu behar dau. Hori egitzeko gaidan bakarra EH Bildu da. Horregaitzik batu behar duguz alik eta indarri gehien EH Bilduren inguruan. Gaur guaz, herri hau norabide barri horretan ipiniko daben lagun bidaukauz. Euretako bat gure Bizkaiko zerrenda burua da. Profesionaltasuna eta hurbiltasuna daukoz ezaugarri naguzilez. EH Bilduren izaeria ezin hobeto erakutziaz. Hori, Jasone Agirre Garitaon handia da. Zeuekin. Aupa Lekitxo, aupa Euskal Herria Bildu. Eguerdion, eskerrik asko etortiarren, eta zuek esaten duzuen moduen, ia nobedaderik estekun, ze euskizionaz, peligrosotxo. Zer dien gauzak ez da, aurreko hauteskunde kanpainarako, eta pandemizi eta konfinamendu eta zer guztiz etorriko zala jakin orduko idazten hasi nintzenien, besarkaden ganien idatzi guri zen daben. Ni neuk besarkadak emoten, holan etxetik kanpo, Euskal Herria Bildunik ez diotelako. Ez dakik goguendeko zuen, 5. eskainue lortu ginunien, itzela izen zan zelako besarkadak hartu eta emona bezan. Eta oin, ezin fizikorik emon. Baina dana dala, hartizue, geu handik zuotako bakotzai besarkada handi bana. Eta batez be, Angelitari zemen datorren hilen 100 urte beteiet, eta hemen dau. Eurek eiotzien aurre fasismoai. Eiotzien aurre politikoki, baina aurre egiten zien hizkuntziaz bebai, gure hizkuntzie gordeta, gure kulturie gordeta. Eta oin be, aurre ingotzeu horre fasista guztitzei. Eta beste besarkada bebai hemen gaur egon ezinez dienik. Eta batez be, pototori, besarkada bat berai bebai. Nik galdetu gure otzuet, zelan zauzie, ondo zauzie. Ez dakit, bier bada, zuotako batzu, hemen, ez dakit, inguruko baten bat galdu zue, jente asko galdu dau baten bat, edo geixorik egon zarie, edo ez dakit, zuen, negozizue, edo lana, igual galtzeko bilurraz zauzie. Pandemia honekin, asko ikeziu, eta ikeziu batez be, zelako importanti dan zaintzie. Jaizoten gaienetik, hiltien garen ere arte. Eta ikeziu bebai, zaintza, politiko edala eta personala. Personala eta politiko eda. Eta zer gaiti dinot hori, erabaki politikoek eragin oso zuzena dekielako gure personan. Horregaiti da personala eta politiko. Eta personala eta politiko eda hemen zuok egin dozuena. Alkar zaintzie personala eta politiko eda. Oso gauza ederra dalako, olako neurriko herri baten, 150 lagun batzie, elkar zaintzeko. Eta batuzarie edade guztietako jentie, pentsakera guztietako jentie. Herri bezala jokatu dozue elkar zainduz. Eta gaur uste dut txalue zeuek merozi dozuela. Sasoi txarra izen dau, pandemizan 600 lagun hildiez, eta erresidentzietan 600, eta ez die egitzi, eta ez die zenbaki utze. Persona diez, euren izen eta abizenekin. Eta ezin dugu hori naturaltzat hartu, ze ez da naturala hainbeste jente hiltie. Ezin dugun hartu, dekogun erresidentzia pribetu eredu hori desastre bat izen dalako, desastre bat dalako. Eta hemen dakizuen bezala, hemen Bizkaizen, residentzia gehienak pribau edie. Eta beste datu bat, Bizkaiko residentzietan, Gipuzkoako residentzietan dauzen bierginen erdize dauz. Horrez edezan gure dau. Edo atentzino erdize da, edo lankargie doblie da. Residentzietako biergin horrek gaur be, badakite txalokatu dozu ezela beste egunetan, baina uste gaur be txalo bero bat merezidu da dira.
Covidek biluz ikitzi dau gure zaintza sistema eta batez be erresidentziena. Konfiantzaz eta erantzunkizunaz hitz egiten diguten hoiek merkatuen esku utzi dute erresidentziak, itzu dituzte egoitzak. Lehenengo negozioa eta gero osasuna eta pertsonak. Egoitzetako langileak babestu ez dituzten hoiek gure nagusiak zaindu ahal izango dituzte. Erresidentzietako langileek urteetan eskatu dute euren lan baldintzak hobetzea eta horren aurrean atzamar bat ere ez mugitu ez dutenek hoiek gure herritarron konfiantza merezi dute. Erresidentzietako langileek euren bizitza jokatu dute gure zaharrak, gure nagusiak zaintzeko eta horrela eskertuko diegu. El COVID ha dejado al desnudo a nuestro sistema de cuidados, especialmente de las residencias. Y ahora los que nos hablan de confianza y responsabilidad son los que han dejado ese sistema, las residencias, en manos del mercado. Podemos dejar a nuestras personas mayores, a nuestros mayores, al cuidado de esas personas. Quienes han dejado desprotegidas a las trabajadoras, podemos dejar en sus manos a nuestra gente mayor, trabajadoras que llevan años pidiendo mejoras laborales y quienes no han sido capaces ni de mover un dedo para ayudarles, merecen ahora nuestra confianza. Las trabajadoras de las residencias han jugado su vida por cuidar de nuestros mayores. Les vamos a agradecer así todo el trabajo que han hecho. Orain galdera bat egingo dizuet. Osasun kontuek badekoguz, osasun sistemara edo osakidetzara, eskolatzeko hezkuntza sistemara. Eta zaintzaren bat bier badugu, nora joan bier dugu? Udalera, Aldundire, Jaurlaritzara, Hiruretara, ez da erreza erantzuten. Lurraldien arabera da eta batzutan herrizen arabera be bai. Ez dau gizarte zerbitzuen sistema publiko oso bat. Eta guk horregaitik hoize eskatzen dugu gizarte zerbitzuen sistema publiko bat. Kalidadezkoe Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako danontzako bardine izen daitela. Eta erresidentzietako langile horrentzat, guk etxalo horrek egin duzen txalo horrek bihurtu bidie baldintza duinetan. 1.500 euroko soldata duin bat bier dabie langile horrek. Eta gure nagusizek, txalo horrek eurentzat dedikaituko denporan bihurtu bierdie. Bintzet, 120 minutu bidabiez egunien. Bierdabiez 20 minutu dutxau, atondu, jantzi, jaten emoteko, zaintzarako 120 minutu. Zaintza, pardel garbizie eukite dalako, duintasune usein gozue, garbi usein eukite badalako be duintasune. Eta hau gure aiti hemen gaetik egin behar dugu, baina geu aiti bebai, eta gure seme alabain gaiti bebai. Hau proiektu kolektiboa dalako, danon artien egiten dugun proiektua pasinoaz, eta bai, pasinoaz egin behar dan proiektua. Guk pasino edekuleko, gure arpizetan ikusten dalako pasino hori. Eguneroko lanien ikusten dalako pasino hori. Eta berritxarraken kanta batek dino moduen, pasioa da hemen eskatu dezakegun gutxieneko hori, pasinoe. Beste batzui, pasino eskatzie alperri da. Baten batek esaben Urkullu dala hori auzoko hori zuk etxeko giltzek itxiko zeuzkizokena. Bakotxa jakingo da nori itxi giltzek, ezta? Baina ni Maialen Iriarte, okinena, gure lehendakari gaitzai, itxiko neuzkizokez etxeko giltzek. Semalaben zaintza. Nire soldati administretan igual bebai, zonek algebra jakin bidau, bosemiekin diruaz brigerixak eiteko. Itxiko neuzkizoko dana persona fidagarri zezarelako, persona osu ezarelako, lehiala. Teño galdetzen boste zer dan resilientzia, inberba zera zelan definidu? Persona hori resilientzia Maialen Iriarte da. Bera ez da korpiltzen arazoen aurrien. Horregaitik, nik nire konfiantza osu edeko zu, eta nik Maialenekin edo zer daiteko prez. Eta zuokin bebai, zuo danokin bebai, gu komunidade bat garelako,
gu herri bat garelako, zaintzen dakizen herri bat garelako, eta kultura, kanta, musika, ikusi dugu pandemizan zer izendan, zaintza be badalako. Eta hau kanta hau zuntza da, niri guztau egiten jata. Gatibukuei eskatu notzen baimena, eta bai, Aimar Arejitak eta Ale Sarduik esauztien, bai, berdinki alzino guztitzedekoa zela, erabiltzeko eta ganera animo handitzeko moztiezan. Adizkidetasunen ganien da. Ni alboetara begirien abil, eta berbain gure kantak dino moduen zenbat ikasi dugun, zenbat lortu dugune, galdu dugune, gure movida guztiek, nire entere eta konpainia, zue badakizu ondo zer dan, albuen lagun bat eukitie, kanta hau zuentzako da, ez dakik guztetan jatzuen, baina nire guztan jata eta bisotzez eskaini gorotzuek. Bander, buruzunien gora, eskerrik asko, eta gogorrei, gora Lekitxo! Eguerdion. Lainotuta dator eguna, irratiak esan duena, ezte bat hildute sorterrian, udauzaia Euskal Herrian, ari amurratzen hau, guri uratzen du, berriz ikaratzen naiz Bueno, eso es al hecho de cantako. Egin nahi gintuzten baina gu haundiak gara, txikiak egin nahi gintuzten baina gu haundiak sorginak zoragarriak gara.
aseturik, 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 askaturik, morez, ikusi egunak beltzaren ordez, morez, ikusi egunak beltzaren ordez, morez, morez, morez ikusi egunak bukatu dira, gau ilunak, morez, morez, morez ikusi egunak bukatu dira, gau ilunak, morez, ikusi egunak beltzaren ordez, morez, ikusi egunak beltzaren ordez, morez, bukatu dira, gau ilunak. Bueno, lehenengo, eskerrik asko Naroa eta Ainoari kanta eder horrek eskaintzia etxik. Bueno, oin, gure bigarren izlarizentzako tartia da. Azkan aztietan, haunbeste herri, hiri eta auzotan ibili da, goitzik bera egoeria aztertu eta egoeriak sortutako erronka barrizari erantzuteko proposamenak osatzen eta lusatzen. Gaur guaz, Maialen Iriarte Okinena. Egunon guztioi, Jasonek hainitz politak esan eta gero esan beharko diot gaur plaza honetan bildu garela Andra Maria Jasokundekoaren Elizaren parean beregatik. Nik ere utziko nizkiok egiltzak, seme-alabak, nomina eta behar den guztia Jasoneri, Juleni ere bai, eta hemen dauden lagun guztiei ere bai, eta zuei ere bai, zalantza bakar bat gabe utziko nizueke, badakidalako nolakoak eran Euskal Herria Bildu osatzen dugun pertsonak. Hementxe gaude hauteskunde kanpaina arraro batean, danak apartatuta, musukoak jarrita, eta oraindik ere oso gogoan eta oso presente daukagularik harrapatu gaituen gaitz bat. Eta zenbat jende hildan gaitz hori dela eta lehen Jasonek erresidentzietako pertsonak aipatu ditu, baina milaka dira hildako pertsonak. Eta nik uste dut horiek guztiak gogoan hartzeko minutu bat hartu beharko genukeela, besteak beste horiek guztiak hil direnean ez dutelako izan gertuan maite zituzten pertsonen esku hori edo maitasun hori, eta oso gogorra delako horrela heriotza. Gure elkartasuna adierazten nahi diegu guztiei, eta gure elkartasuna une honetan ere gaixorik daudenei edo momentu txarrau pasatzen ari direnei. Sekulakoa izan delako krisi honek ekarri diguna. Baina era berean aipatu nahi dut, krisiak egia dela oso agerian utzi dituela genituen zenbait gabezia, baina gabezia horiek bazeudela. Eta gabezia horiei erantzuteko prest bageundela Euskal Herria Bildun. Eta Euskal Herria Bildu dela hain zuzen ere gabezia horiei erantzunak emateko proposamenak dauzkan alderdi politiko bakarra hori argi eta garbi daukat. Eta unea orain da. Eta orain denok dugu sekulako ardura hori guztia aurrera eraman ahal izateko. Jendartea zaintzeko, neska eta mutilak, emakume eta gizonak danak zaintzeko aukera bakarra Euskal Herria Bildu delako. Inor bazterrean utziko ez degulako. Hau da unea eta hau da gure aukera.
Hau da unea, baina aukerak izango dira, eta bi aukera bakarrik ikusten ditut datozen hauteskundeetarako. Betikoarekin jarraitzea, errenka, kojoka, Europan gero eta atzerago, edo norabidea aldatu eta aurrera egitea. Etorkizuna irabazi, herri honek herri gisara merezi duen etorkizuna irabazi, Euskal Herri libre baten alde egin edo atzera egitea. Bi aukera horiek daude. Horiek dira aukerak, eta Euskal Herria herri bezala aurrera egiteko eta jendea ez bazterrean uzteko eta herri justuago bat eta herri duinago bat izateko aukera bakarra Euskal Herria bildu dela, erabat konbentzituta nago. Lan serioa, lan gardena, azken zentimoraino zorrotz kontrolatutako lana egiten duena, talde jantzia daukagulako, emakume eta gizon kompetenteak dauzkagulako, eta proiektu sendo bat dugulako. Izan ere hemen gobernuan egotea ez baita kontu bakarra, hemen gobernatzea da kontua, eta kontua da nola gobernatzen den. Gobernuan egotea ez da kontu bakarra. Eta Euskal Herria Bilduk hori erakutsi duelako nola gobernatzen duen udaletan, eta krisi honetan ere erakutsi du aurrea hartu duela, eta erantzunak eman dizkiela herritarrei gobernatzen dugun udaletan. Ez da bakarrik gobernatzea, baizik eta nola gobernatzen den, herritarrekin parte hartuz, erakundeekin parte hartuz, eragile ezberdinekin elkarrizketan arituz, alderdi politiko ezberdinekin lanean arituz, horrela aritu da Euskal Herria Bildu gobernatzen duen herrietan. Beraz, ez da zer bakarrik, baizik eta nola egiten den ere garrantzitsua da. Krisi honek gauza pare bat behintzat utzi dizkigu oso argitan. Lehendik ere ezagutzen genituenak esaten dizuedan bezala. Lehenengoa da zerbitzu publiko indartsuak behar ditugula. Hezkuntza indartsua, osasuna indartsua, nagusien zaintza indartsua behar dugula, itun indartsu bat guztiok kalitatezko enplegua izateko, itun indartsu bat lehen sektorea bultzatzeko, gauza asko utzi dizkigu argitan. Galdetu bestela hemen ambulatorioan nola ibili diren bertako medikuak, bertako enfermerak, erizainak, garbitzaileak, administrariak, nola ibili diran ganorazko babesteko jantzirik gabe, protokoloak egun batetik bestera aldatuz zer egin etzekitela, ea nola ibili diren, eta gainera orain soldata murriztuko ote dieten mehatxuarekin. Edo galdetu eskolan, galdetu irakaslei zer nolako esfortzua egin behar izan zuten goizetik gauera gure seme alabek beraien kurtsoa ia normal jarraitu alizateko. Zer nolako alegina egin duten eta ze zorakeri izan den kurtsoa amaitzeko 2 aste baino geratzen ez zirenean berriz ere ikasgeletara itzuli behar izatera. Lanera esan diete irakaslei, lanik egin izan ez balute bezala pandemiak iraun duen bitartean. Lan asko, lan ikaragarria, 24 orduko lana egin dute irakasleek. Begira, hau beste ulertu ez dugun kontu bat, eta gauza bera erresidentzietan eta gauza bera hainbat eta hainbat lekutan lehen jasonek esan duen bezala. Birusak hori da, azaleratu egin ditu aspaldian konpontzeko, zuzentzeko, berritzeko, berreraikitzeko genituen gauza asko, eta horixe da egingo duguna. Izan ere gobernu honek gainera, eta Urkulluk berak oso ongi egiten du kulpa bestei botatzearena. Bere eginkizuna propaganda egitea da, baina gure etxeetako atarietan aspaldi jarrita dago propagandarik ez eskerrik asko. Eta guk ez dugu propagandarik nahi. Guk nahi dugu herri hau burutu, lidertuko duen, lidergora eramango duen lehendakari bat. Eta ikusten dugu kulpak alde batera botatzen, edo zer gauzaren aurrean Zaldibar gertatu zanean, arrogantziaz beste alde batera begiratzen. Covidaren inguruan, berandu hartu dituzenean erabakiak bestei kulpa botatzen. Eta horrela ez da posible aurrera egitea. Gobernu serio bat merezi dugu, herritarrei erantzungo dien gobernu bat behar dugu, eta aukerak esaten dizkizuedanak. Gertatzen dana da, zalantza daukadala oraingo honetan, 2 aukera hoien artean papeleta gehiago ote dauden. Eta berdin izango ote dan Partido Sozialistaren papeleta hartzea eta Eusko Alderdi Jeltzalearen papeleta hartzea. Eta hemen badakit lekitxon, Eusko Alderdi Jeltzaleari bozka ematen dion jende asko dagoela, sinistuta gainera jende abertzalea, herria maite duena, baina nik orain gontan esango nieke ongi pentsatzeko boto abertzale horrek nora joan behar duen, berdin izango ote dan eta mendiarentzat berdin balioko duen.
pentsatu dezala ongi herri bezala zer etorkizun nahi dugun eta etorkizun horri erantzuna emateko ze bozka eman behar dan. Eta ez hori bakarrik, zer etorkizun aurre ikusten dugun, izan ere, nahiko argi esan digute, bai hezkuntzan, bai osasungintzan, etorriko dira murrizketak, etorriko da guraiza, naiz eta 8etan txaloak egitera ateratzen ginean, denak ginean omenaldizale. Baina guk txalo bakoitzeko konpromiso bat hartu genuen herri honekin, herri honetako irakasleekin, herri honetako sanitarioekin, guztiekin, txalo bakoitzeko konpromiso bat murrizketarik ez egiteko. Ta hor dago nire konpromisoa, murrizketarik ez eta hobetu ditzagun hezkuntza, osasungintza eta zaintza. Herri baten demokrazia maila horretan ere nabaritzen delako. Egin dezagun hor borroka. Pandemia honek argitan utzi digun beste kontu bat da, eta beste lezio bat da, krisi hau ezin dutela betikoek ordaindu. Krisi hau ordaintzeko beste modu batzuk badaudela. Krisi hau denon artean ordaindu behar dugula, baina denon artean esaten dugunean dela, gehien dutenek gehiago ordaindu beharko dutela. Ezagutzen dugula aurreko krisietatik jasotako lezioa, eta krisi hau ezin dutela betikoek ordaindu. Euskal Herria Bilduk ez du utziko krisi hau betikoak ordaindu dezaten. Gehien duenak, gehien ordaindu behar du, aurrela tokatzen zaiolako. Azken urtetan diru asko irabazi dutelako hemen pertsona batzuk, eta ongi etorria egindako lanagatik edo egindako inbertsioagatik, baino krisi batetik ateratzeko eta herri bat berdintasunean hazteko garrantzitsua da guztiok berdin ordaintzea, oso garrantzitsua da. Eta krisi honetatik atera dugun beste irakaspen bat da, guretzako denbora luzean ikustezinak izan dira hainbat pertsona ikusi egin ditugula. Horregatik diot orain dela emakumeen momentua, apalbetetzaileen momentua, txoferren momentua, garbitzaileen momentua, irakasleen momentua, medikuen momentua, batzutan ikusi ere ez genituen egiten hor zeuden, orain da horien guztien momentua eta gure txaloak beraientzako konpromiso zintzo izatea. Nire konpromisoen artean herri justuago bat antolatzea da. Herri honek era justuagoan bizitzeko eskubidea dauka, eta horregatik itun bat egin nahi dugu. Itun bat egin nahi dugu kolpatuak diren emakumeen alde, tratu txarrak jasotzen dituzten emakumeen alde, violentzia matxista jasotzen duten emakume horien alde, ezin du gehiago gertatu. Euskal Herria Bildutik tolerantzia zero daukagu violentzia matxistarekin, tolerantzia zero, eta denon artean eraiki behar dugu zero tolerantzia hori eduki argi. Eta ez hori bakarrik, tolerantzia zero eduki behar dugu baita ere korrupzioarekin. De Miguel kasua, Alonsotegi kasua. Hemen, Euskal Herrian gertatu dira. Ez dira Nurrutian ez dakin hori egotziko dizkiogun kasuak, hemen gertatu diren kasuak dira. Legealdi honetan dimititu du sailburu batek. Osakidetzako OPEen irregulartasunagatik. Hori legealdi honetan gertatu da, eta gogoratu egin behar dugu. Herri honetan azterketa batera aurkezteak ezin du izan ezberdina hainbeste ikasi duten ikasle ezberdinentzat. Berdintasuna, aukera berdintasuna eskatzen dugu guztientzat. Eta herri justu batean zer gauza gehiago. Atzo Donostian Galeko biktimekin eta tortura jasandako hainbat emakumerekin egoteko aukera izan nuen. Egia esan behar baldin badizuet oso juntadizo aberasgarria izan zen, aberasgarria esango dut. Naiz eta une batzutan unkitu egin ginen, eta une batzutan ikusi nuen bere zauriak zabalik zeudela. Baina erabaki genuen ez etxitzea, ez dugula etxiko eta borrokan jarraituko dugula, eta Euskal Herria Bilduk eskua luzatu zien borroka hortan jarraitzeko. Estatuaren impunitatearen aurrean, estatuaren terrorismoaren aurrean, inolako babesik ez dutela jaso errepikatu ziguten, berriro ere horrela errepikatu ziguten. Eta guk erantzun genien, guk biktima guztientzako eskatzen dugula aitortza eta erreparazioa, eta beraiekin borroka egiten jarraituko dugula.
Eta hemen nola ez aipatu Santi Brugar, noski. Bere alaba ikusi dut, musu virtual bat eman diot, eta beste bat igortzen diot hemendik, ongi dakizuelako zein den herri honek jasan duen mina zentzu horretan. Eta nola ez gogoratu era berean konfinamendu garaian ikustezin bihurtu nahi izan dituzten presoak ere. Eta nola ez gogoratu Julen Atxurra Pototok izan duen gaitz larria eta kondiziotan egondan. Horregatik beretzako txalo bat, Julen, Lier, etxean nahi ditugu. Euskal preso guztiak etxean nahi ditugu eta etxera ekarriko ditugu. Herri honek ez du inoiz ahaztuko faxismoak zer eragin duen herri honetan. Ez ditugu inoiz ahaztuko faxismoaren aurka borrokatu zirenak. Faxismoari eman dezaiokegun leziorik onena, 0 legebiltzarkide izatea da. 0 legebiltzarkide. Baina herri honetan ere ez gaude faxismoaren gorakadatik erabat salbu. Eta gainera ikusiko ditugu atzo ikusi genituen bezala gezurretan, eta ikusiko ditugu herriz herri probokatzen. Ez gaude salbu. Horregatik harritu egiten gaitu kasu batzuetan Urkulluk antifasismoaren eta fasismoaren artean mantentzen duen ekidistantzia hori. Ezin dugu pentsatu ekidistante izan daitekeenik fasismoarekin. Fasismoarekin egin behar da beti borrokatu. Beti borrokatu. Gernika bombardeatu zutenen artean eta haiekiko ezin dugu inolako ekidistantziarik eduki. Inolako ekidistantziarik ezin dugu eduki. Herritar guztia kendu zigutenen aurrean ezin dugu ekidistantziarik eduki. Hizkuntza debekatu zigutenen aurrean, hezkuntza debekatu zigutenen aurrean ezin dugu ekidistantziarik eduki. Baina jarraituko dugu zutik, jarraituko dugu ez etxitzen eta jarraituko dugu esaten fasismoaren aurka pausu bat ere ez dugula atzera emango. La mejor respuesta que se puede dar al fascismo es dejarles en el casillero 0, en el 0 patatero. Y tampoco estamos a salvo en este país del auge del fascismo, no podemos despistarnos. Tampoco estamos a salvo de las mentiras que nos cuenta el fascismo. Y por eso no deja de sorprendernos la equidistancia de Urkullu entre el fascismo y el antifascismo. Hay cosas que debemos tener claras y las tenemos que tener claras como país. Las tenemos que tener claras como país. Ante quienes bombardearon Guernica, ante quienes mataron miles de civiles en Guernica, no vale la tolerancia. Ante quienes nos arrebataron todos nuestros derechos, no vale la tolerancia. Ante los que nos robaron hasta el idioma, la cultura, ante los que nos quisieron robar todo ello, no vale la equidistancia. Lo único que vale es no dar ni un paso atrás. Y eso es lo que Euskal Herria Bildu hará, no dar ni un paso atrás contra el fascismo. Azkeneko konpromiso bat kontatu nahi dizuet, gure buruaren jabe izan behar dugu nahi eta nahi ez. Aurreko konpromiso guztiak betetzeko, hezkuntza, osasuna, zaintza, ongi bete ahal izateko, geure buruaren jabe izan behar dugulako. Jendea zaintzeko geure buruaren jabe izan behar dugulako. Ez dagoelako beste erremediorik. Geure burua gobernatzeko gai ezparin bagera, ikusiko dugu krisi honetan ikusi dugun bezala estatuaren aldetik berriz ere berzentralizatzea izatea eta beti ere gure eskubideak kentzea. Horren aurrean ezin dugu mutu gelditu. Legealdi honetan egin dugu akordio bat, baina Euzko Alderdi Jeltzaleak kajoian sartzea erabaki du. Kajoian sartzea erabaki du. Beraiek hitz eman zuten herri honi galdetu egingo zitzaiola, baino ahaztu egin zaie. Euskal Herria Bilduk hitza ematen dizue, eta Euskal Herria Bildu, eta ni lehendakariak bagera, herri honi galdetuko zaio bere buruaz eta bere etorkizunaz zer nahi duen, eta herritarrak zuek izango zarete hori erabakiko duzuenak. Gure aldarrikapena independentziaren aldekoa izango da. Euskal Errepublika independente baten aldekoa, baina errespetatuko dugu herri honek esaten duena. Dudarik ez izan. Euskal Herria maite dugulako, libre izan nahi dugulako, lanean jarraituko dugu.
Eta behar zaitu guztegu ondoan, eta behar zaituztegu ondoan datozen egunetan ere, zuetako bakoitzak boto bina, iruna, amarna, ehunka boto lotu behar dituelako datorren uztailaren 12an Euskal Herria Bildu indartsua izan dadin. Euskal Herria Bildu indartsu batek bakarrik lortu dezakelako herri honek behar duen transformazioa eta behar duen iraultzea gertatzea. Eta hau da gure momentua. Eta beti esango dizuedan bezala, gora Euskal Herria librea.